zuri ere nerea, mila esker zure agendan hor lortu duzun zati bat edo behintzat edogi bat guretzako, eta behintzat pentsatzen dugu, bai zaintza eguneroko rolluan edo zeran dauala, eta oso interesgarria izango jakura, bai eta hitzaldia edo. Oso ondo. Nik zuei eskerrak eman, egia da gaur tokatu zaitela harrapalan iristea, eta zaintzari buruz hitz egingo dut, teknologia berriei buruz ez, argi dago ez dela gure fuertia, baina, egia da, batzutan hori, agendatan egin behar direla horrelako enkaje de bolillos edo esaten dianak, baina oso importantea iruditzen zait olako gaietaz hitz egin ahal izatea, eztabaidatu ahal izatea, ze egia da, gero maila personalean edozeinekin hitz egin da, danak dazkagula zaintzaren inguruko esperientzia desberdinak, danak tokatzen zegula momentu batian o bestian zainduak izatea, zaintzea, esperientzia horiek danak dazkau, egia da, azken aldian asko hitz egiten dela zaintzaz, arlo politikoan, baina gero ez dago agenda politikoan. Ez da gai bat, agenda politikoan dagona, bagatoz ez, greba orokor handi batetik, greba orokor feminista batetik, nun planteatu zen zaintzak aldatu bertzirela dan aldatzeko, baina pentsa, kanpaina bat pasaberri dugu, pasaberri 6 hilabeteo pasadia ez, kanpainatik, eta gai hau ehondu da, baina oso era lausotuan, ez? Hitz egin da asko etxe bizitzaz, hitz egin da asko osakidetzaz, hitz egin da gauza askotaz, baina zaintzari buruz, egia da, ez dela lortzen hori behar bezala agenda politikoan sartzea. Ez dut uste kasualidadea denik, beti dago kausalidade bat, oso argia, eta kausalidade horrek zerikusia daka, zaintzaren antolaketa sozialarekin, zaintzei ematen diogun balioarekin, eta zaintzak nolabait, ez gure imaginariotan, naiz eta gero errebindikazio politikoetan eta bestelako planteamenduak egiten diren, oraindik ere zaintzak dira gehienetan arazo familiar bat, zaintzak dira gehien bat emakumei dagozkien gauzak, eta horrelako kontuak direnez, gero agenda politikoan, bigarren, hirugarren, laugarren maila batean sartzen dira, ez? Horregatik nik egia esan aukera dakaten bakoitzian, da hau nola nere gaia dan, ze nahi oain tokatzen zait politikaren lerro honetan aritzea, baina ni gizarte langilea naiz, beti esaten dut ofizioz eta bokazioz, eta horregatik sartu nintzen politika formalean ere, gai hauek politikaren erdigunera ekartzeko, horregatik aukera sortzen zaiten bakoitzeko, olako jardunalditan edo hitzalditan parte hartzeko aukera bilatzeko modua bilatzen dut eta txoko hori egiten dugu, ez? Eta azken aldian, olako txarla asko sortzen ari dira pensionistek eta pentsiodunen mugimendutik sortzen diren eskaeratatik, ez? Hori ere esango nuke ez dela kasuala, bai? Baina badago momentu honetan arrisku bat zerikusia daukana zaintzaren inguruan dugun ulerkera horretaz edo gure imaginario kolektiboetan eta gure burutan dagoen zaintzaren konzepzio tradizional horrekin eta horretan antolatu genuen lehenengo hitzaldian izan genuen horrez, zaintzak zer dira, komunitarioak edo publikoak, ez? Eta gaurko jardunaldia ere termino, ez? Interrogante horrekin sortzen zen. Zaintza komunitarioak, publikoak, uste badala refleksio bat importantea dena, baina saiatuko naiz gaurko hitzaldian zehar horren inguruko klabe batzuk ematen eta bukaeran nik badut nire tesia, baina bukaeran ere identifikatzen dugun zein izan daitekeen galdera horri, ez? Zeneretzako bada planteamendu bat bere jatorrian zaintza komunitario edo publiko horren arteko dikotomia hori planteatzen da nahiko planteamendu perbersoa eta eskutatzen duna, ez? Bakoitzak, bai instituzioek, bai maila personalean hartu behar ditugun ardura hori, ez? Leheno ere esan dizuet,
nik sensazioa dakat, azken aldian asko hitz egiten dela zaintzaz, azken aldian gainera, eta esango nuke hau badala, mugimendu feministaren lorpen bat, zaintzaren inguruan nahiko orokortua den terminologia bat erabiltzen da, zaintza publiko komunitarioa, zaintza sistema publiko komunitarioa, danak ari gera, nolabait plano berdinetan hitz egiten, baina nik pasadan ostiralean izan nuen eztabaida bat honen inguruan legebiltzarrean bertan, eta gero eta argiago daukat, nahiz eta terminologia berdinakin hitz egin, ez du danak gauza berdina esaten gauza bat edo bestea esaten dugunean. Horregatik iruditzen zait importantea dela, eztabaidak ondo fokalizatzea, ondo jakitea zertaz aigean, eta nora goazen ere, ez? Bada azken aldian, eta txarla hauek egitea eskatzen zaitenean, bada horrelako planteamendu bat, esango nuke, batez ere pandemiatik datorrena, nun jende askok egiten duen demanda bat, ez? Nola antolatu ditzakegu zaintza sistema komunitarioak, ez? Nola egin dezakegu planteamendu komunitario bat, edo zein esperientzi daude, ez? Zaintza komunitarioen inguruan, ez? Eta kuriosoa da, ze planteamendu hauek egiten direnean, askotan planteatzen dira oso borondate onarekin, dugun beharren eta dugun egoeraren kontzientzia oso argi batetik, gauzak beste modu batean egitearen ikuspegi horretatik, baino fondo-fondoan, horrelako eztabaidak dikotomikoak planteatzen ditugunean, nire sensazioa da, ez ote dugun ahalbidetzen nolabait, zaintza sistema publiko baten inguruko eztabaida lausotzea, eskutatzea edo nolabait zehatzea. Niri beti gustatzen zait konparaketa bat egitea osasun sistemarekin, ez? Eta ez dakit inori okurrituko zitzaion momenturen batean planteatzea. Osakidetzan dugun arazoarekin, Pentsa ze dimentsiotako arazoa daukagu. Azkenez uste hemen Elgoibarrez gaina egondu nitzala beste leku batean, baina honi buruz hitz egiten, osasun sistemak zuen krisi handi horri buruz. Zuek pentsatzen dezute krisi horren erantzun moduan baten bati okurrituko litzaiokela planteatzea zaintzak, osasun zaintza hori era komunitarioan antolatzea? Osasun sistemarekiko paraleloa den estruktura herritar komunitario bat antolatzea? Ez, pentsatzea norberaren osasuna, osasun beharrak, eta hortik sortzen diran zaintza beharrak komunitatean, bizilagunen artean, auzoan, esklusiboki horrela planteatzea? Iruditzen zaizue hori gure imaginariotan gertatuko litzakela? Nik uste inori ez zaiola okurritzen. Danak daukagula oso argi, ez? Behar dugula osasun sistema publiko bat, sendoa, gure beharrei erantzungo diena, ez? Eta nahi duguna da osasun sistema publiko horrek ikuspegi komunitario bat izatea, ez? Ahalik eta gertuen eskaintzen den zerbitzu bat izatea, anbulategiak ere gure auzoetatik gertu egotea, gertuko erantzun bat ematea, ditugun nolabait referentziasko profesional horiek garai batean gertatzen zen bezala ezagunak izatea, nolabait gure kasuen jarraipen bat egitea. Pentsatzen dut hori dela gehienok hori duguna buruan, ez? Baina ez da berdina pasatzen zaintzarekin. Eta hori oso kuriosoa da. Danak oso borondate onarekin artikulatzen gera eta pentsatzen ditugu, eta pandemian asko gertatu zen, nola antolatu gaitezke elkar zaintzeko, eta zaintza sistema publiko baten rebindikazioa beti geratzen da, ez? Atzean bezala edo oso gutxi entzuten den zerbait da. Eta nik uste dut hor, oso importantea dela, bakoitzak bere ardurak oso argi edukitzea, eta norbera dagoen lekutik, norberari dagozkion erantzunkizunak ere eskatzea. Zer oso ondo dago, ez dakit herrietatik eta egin daitezken antolaketak eta beti izango dira, adibide
politak, ederrak eta tal, baina reivindikazioak, esfortzuak nola bideratu eta zertara bideratu oso importantea da, eta bakoitzak dituen ardurak oso ondo identifikatzea ere, ezinbestekoa izango da, zaintza sistema komunitario publiko hori eraikitzerako bidean. Uste dut, zaintzen duten erakunde publikori gabe, egiten diren zaintzarako beste esperientzia guztiak izango dira anekdota politak, izango dira anekdota interesanteak, izango dira norberari onura bat ekartzen dioten aukerak, baino ez da izango alternatiba real bat dugun zaintza beharrei erantzuteko ez. Eta gainera nik uste badutela arrisku bat, eta da, bide hori egiten den bitartean, eta nolabait alternatiba komunitario horiek eraikitzen diren bitartean, horiek sortzen diren herrietan, sortzen da sensazio bat, gauzak beste era batean egitearen sensazio hori sortzen da, ez? Baina, sensazio horretatik, gauzak desberdin egiten ari geran, sensazio horretatik, nire susmoa da, betikotzen dugula, erantzunkizun publikorik ez duen zaintza sistema bat, eta nun administrazio publikoen erantzunkizunak zaintzari dagozkionean, lausotu egiten diran, eta ia edozer gauzak balio dezatez. Nik uste dut, zaintzaren inguruan sortzen den kezkak erakusten duela, badagola komunitate bat, nahi dituna bere herritarrak eraduinean zainduak izatea. Eta nahi duena, nolabait, zaintza sistemari dagokionean aurrera pauso argiak ematea. Kuestioa da, edo galdera da, ea badagon lidergo publikorik, ea badagon muskulo publikorik, zaintza sistema publiko komunitario hori eraikitzeko. Hori da galdera nagusia. Eta egia da, datuek batzutan, pixka bat buruak astintzen dizkigutela, baina zaintzari dagokionean badaude datu batzuk niretzako oso deigarriak direnak, oso adierazgarriak direnak, eta dimensio bat ematen diotenak, neurtzen dutenak nola gauden zaintzari dagokionean, baina batez ere, baita ere, nolabait erakusten dutenak zein izaten ari den momentu honetan publikotik zaintzei ematen zaien erantzuna. Nik ez dakizuetako asko badakizuen edo ez, baina zaintzarako eskubidea errekonozitua den derecho subjektiboitako bat, eskubide subjektibo bada, orain dela 16 urte, 2008tik. Baina herritarrok ez dugu gure buruan, edo gure imaginario kolektibotan, eskubide hori dugunaren nolabaiteko pertzepzio hori. Eta hori oso ondo ikusten da, osasun sistemarekiko paralelismoa egiten dugunean, ez? Guztet, osakidetzaren inguruan sortu den azarre horrek erakusten duena da, oinarrian guk oso barneratua dugula osasuna zaintzea eskubide badala, publikotik erantzun bertzaiola horri, eta horre ematen diren galerak eta ematen diren gainberak oso argi identifikatzen ditugu eta horrek sortzen du azarre bat. 16 urte da zaintzarako eskubide hori errekonozitua dugula, baina seguro nago zuetako gehienak zaintza behar batean aurkitu zaretenean, juntzaretela gizarte zerbitzuetara, eta nolabait, eta ulertu jazue, komila tartean, konformatzen zeate edo konformatzen gera han eskaintzen zaigunarekin. Zujuten zeraan, normalean aiatzen geranean horrelako gizarte zerbitzutara kriston papeloiakin joaten gera, arazo handi bat dugulako, eta zerbitzu batzuk eskaintzen dira, horiek hartzen dira, enkajatzen duten bitartean, eta bitartean kontuak jarraitzen du nolabait arazo individual bat izaten. Oso barneratua du hori, gure arazoa dela, eta nolabait jaso dezakegula publikotik laguntza bat, baina zuri dagokizula horri aurre egitea zebestela. Ez da ulergarria, zaintzaren arloan ematen diren esperientzia personalak ikusita, eta pandemia batetik gatoz,
eta pandemian, nik uste zaintza sistema guztiaren gabezi gordinenak ikusi zirela, eta ez da apenas reklamaziorik, ez dago asarre kolektiborik, ez dago nola horren inguruan rebindikazio bat esateko, hau bestera batean antolatu behar da, bai? Momentuz, dugunarekin nola ebasten dira zaintzak gurean? Zaintzak ebasten dira modu eskasean, diferentzia handi bat dago norberak zaintza arazo bat duenean edo behar duenean jasotzen duen zaintzaren tamaina horri eta dakasun arazoaren inguruan. Ematen zaizuna da zaintza zerbitzu edo prestazio txiki bat daukasun arazoareko eta asko jota bada nolabait laguntza bat, ez daukasun egoera horretan. Ebasten dira era sexistan, ze bai etxe barruan eta bai zaintza horiek profesionalizatzen direnean, gehien bat emakumeak gera zaintza lan horiek burutzen ditugunean, eta erabasten dira era merkantilistan, eta hau gogorra da, baino erreala da, zaintzekin negozio egiten da gure herrian. Eta leheno esan dizuet, ostiralean bertan izan nuela honen inguruko eztabaida bat legebiltzarrean, baina eske lehengo urtean, oain urte bete, aprobatu zen gizarte zerbitzuak, residentziak eta olako zerbitzuak ituntzeko, konzertatzeko dekretu bat. Confebaskek dekretu horri elegite bat sartu dio, elegite hori irabazi du, eta momentu honetan onartzen da, konzertatzen diren zerbitzu guzti horietan, irabazi asmoa izateko eskubide osoa dugula, ez? Duela enpresak. Eta gainera Confebaskek rekursua sartzen duenean, ematen duen azalpena da, guk eskubide osoa dugu gizarte zerbitzuan aritzeko, eta honen inguruan negozio egiteko bereziki, esaten du, adinekoen zaintzari dagokionean. Eta nik uste dut hori, herri bezala, badala kontu bat, inmediatamente, ez, gure alarma guztiak piztu beharko lituzkela. Eske, imaginatu hori berriz osasun sistemara edo hezkuntza sistemara eramango bagenu, ez? Enpresak era gordinean esaten badute, eta badakigu, privatizazio prozesu gordinak ematen ari direla arlo askotan, eta horrelakoak ematen direla, ez? Baina beti, nolabait bigarren plano batean. Zuek imaginatu, ambulategien estruktura bat, ospitalen estruktura bat, erabateko privatizazio edo enpresen esku, ez. Eta nola ebasten dira, batez ere, ebasten dira guztionengatik arazo personal eta familiar bat izango balitz bezala. Administrazioak edo sistema publikoak lagundu egiten gaitu, asko jota dugun arazo personal edo familiar baten aurrean. Eta bizipen hauek erabat politikoak dira. Guk horrelako egoerak ditugun bizipenak erabat politikoak dira. Osea, diseinatuak dauden politika publikoen ondorio dira. Begira, orain dela gutxi, oraindik ez da jarri, nik esango izkizue datuak, baina orain dela gutxi atera ziren Insersok atera zituen datu batzuk, eta Jaurlaritzak berak atera zituen datu batzuk zaintzarekin erlazionatutako kontu batzuen inguruan. Eta nik uste honek erakusten digula, arazoaren tamaina ematen digula, baina baita ere, ze esperientzi politiko bizitzen dugun eta nola dekodifikatzen ditugun esperientzia horiek, ez? Begira, momentu honetan, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian dau Jaurlaritza beranen datu bada, ez da Euskal Herria Bilduk inventatzen duena. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zifra rekorretan dago, inoiz ez da hainbeste persona egon, edo hainbeste familia egon, edo hainbeste etxe nahi dezuten bezala esan, zaintzagatiko, personen zaintzagatiko gastu estrak dituztenak. Jendeak, badaude, 20.000 etxe, famili edo personatik gora, momentu honetan, gastu estrak dituztenak, menpeko diren personen zaintzagatik. Eta dago zifra rekorretan. 2 urtetan, 9,7 da zifra hori. Osa, 80.000 etxetan,
ezoiko gastuak ematen ari dira zaintzarako. Bai? Eta gero, ze gertatzen da zaintza behar horiek dituzte gertatzen direnean? Klaro, zaintzarako kargak disparatu egiten dira, badakizue oso zaharkitua den gizarte badala gurea, gero eta pertsona gehiago daude zaintza beharrak dituztenak, eta orduan, gero eta pertsona gehiago daude zaintzeko, eta estruktura publikorik ez dagoenez, batez ere hau, geratzen da etxekoen zaintzan, ez? Eta oso gauza kuriosoa gertatzen da, ze etxean ematen den zaintza horretan, edo familietan ematen den zaintza horretan, zaintza hori geratzen da oso adinekoak diren pertsonen bizkar, 65, 64 urte bitarteko pertsonen bizkar geratzen da zaintza hori, eta noski, batez ere, emakumeen bizkar. Eta kuriosoa da, baina paraleloan, gizarte zerbitzu publikoen zaintza zerbitzu publikoen erantzunak edo eskaerak, herritarren eskaerak bera egin du. Herritarrek badute pertzepzio bat, nolabait zaintza behar horiek dituzunean, diseinatuak dauden zerbitzu eta prestazioak ez datoztela bat zuk behar dezun horrekin, zuk igual behar baldin badezu etxean pertsona bat iaia 24 ordutan zaintzea, udalak eskaintzen dizun, 2 orduko arreta horrek, ez dizu arazoa soluzionatzen, orduan, zerbitzu publiko horren eskaerak bera egiten du, eta arreta pribatua eta partikularrak konsolidatzen dira, zaintza behar hoiei erantzuna emateko modu nagusi bezala. Eta gainera ematen da beste perbersio bat, eta da, privatizazio maila handienak ematen direla, zaintza beharrak txikiagoak diren kasuetan. Zaintza beharrak txikiak direnean, personak autonomoak direnean, baino, apoio batzuk izateko beharra dutenean, orduan, enpresa pribatuak eta eskaintzen dute, nolabaiteko karta zabal bat eskaintzen dute, eta orduan jendeak zerbitzu pribatu horietara jotzen dute. Baina, klaro, muzkina, benefizioa txikiago bilakatzen da, babes hori, menpekotasun hori handiagoa denean, eskaini behar diren zerbitzuek eskaintzen behar duten intensidadea handiagoa denean, orduan hor, zerbitzu pribatuek atzera egiten dute, ez dute eskaintzarik egiten, eta orduan, zerbitzu publikoak dira, mendekotasun maila handiena, eta egoera nolabait larrienak dituzten horien zaintza bere gain hartu behar dituztenak. Orduan, negoziorik ez dagoenean, bideratzen da publikora. Begira, azkeneko urte hauetan, azkeneko hamarkadan, plaza publikoak handitu dira bakarrik 4,6. Hamarkada batean, plaza publikoak igo dira 4,6. Baina bitartean, herritarrei ematen zaien erantzuna, bilakatu da nagusiki txeke zerbizio edo deitzen dena. Eta herritarrek zaintza behar bat dutenean txeke baten bitartez erantzutea, zerbitzu publiko baten bitartez erantzutearen ordez, inkrementatu da edo handitu da 160,an. Honek zesan nahi du, hau Gipuzkoan oraindik ez da hain ezaguna, baina hedatzen ari den sistema bada, eta da, zujuten zera, zerbitzu batera, hau adibidez Araban, ia plaza guztiak horrela kudeatzen dira, Bizkaian ere oso ohikoa da, ze pasatzen da, zu zerbitzu batera joaten zerenean, onartzen zaizu, zaindua izateko, edo prestazio batzu jasotzeko eskubidea dezula, baina zerbitzu publikorik ez dagoenez, hoiei erantzun bat emateko, administrazioak ematen dizu txeke bat, inporte batekin, lurraldearen arabera, inporte hori desberdina da, eta horrekin, zuk moldatu behar dituzu zaintza beharrak. Hau bazen, kudeaketa eredu bat, 2008an, orain dela 16 urte, lege hau onartzen danean, gizarte zerbitzuen legea onartzen danean, aurre ikusi izana, sistema publikoa eraikitzen zen bitartean, era provisionalean edo funtzionatu ahal izateko, baina 16 urte pasa direnean, Jaurlaritzaren plana da hauek
kudeaketa ereduan sartu ahal izatea. Gero eta hedatuago izango da, hori, zaintza behar badugunean, zerbitzu publikorik ez dagoenez, zuei txeke bat ematea. Egiten baldin badegu osasunarekin beste paralelismo bat, zuek imaginatu, ospital batea juten zeate, kadera utzi zaizue, eta esaten dizue medikuak, efektibamente, kadera utzi zaizu, badagokizu arreta, baina orain ez dugu lekurik, ez dugu plazarik, beraz hori 800 euro, eta jun IMQ, edo jun dagokizue nahi zuten lekura, zuek antolatu dana, eta 800 euro horiekin moldatu zaitezte zuek. Antolatu nola izango zeaten, nola moldatuko zeaten, operazioan, postoperazioan, danean. Hori da planteamendua. Nik uste, hori ez genukela inolas onartuko osasunaren arloan, baina onartzen ari gera eta geroz eta hedatuagoa dago zaintzari dagokionean. Jasotzen dezut, ez honekin moldatuko naiz, gero osatzen da. Hau da, dugun panorama. 10 urtetan plaza publikoak 4,6 igotzea da ezer ere ez. Apenas garatu da zaintza sistema publikorik. Zaintza sistemen despliegea azkeneko hamarkadatan oinarrituta batez ere privatizaziotan. Eta hor badaude datu batzuk, jaurlaritzari ez zaizkiona gustatzen, baino errealak direnak, ez? Zer nolabait beti sortu nahi da imaginarioetan olako iruditegi bat, nun esaten den begira guk hemen egiten duguna da erlazio publiko komunitarioak, ez? Hemen dabiltzanak elkarteak dira, irabazi asmorik gabeko elkarteak dira, eta, ez? Hemen horrela moldatzen gera, eta sistema propio bat dugu, eta hauta beste. Baina datuek erakusten digute oso bestelako errealidade bat, ez? 280 zentro ireki dira azkeneko hamarkadan, pentsa, ze poblazio dugun guk, eta ze zarkitua da. 280 zentro ireki dira, eta horietatik 80 bakarrik izan dira titularidade publikokoak. Eta titularidade publikokoak izateak ez du esan nahi kudeaketa publikoa denik. Ze hori ere, da beste urrats bat. Titularidade publikokoak diren horietan ere, batzutan kudeatzaileak enpresak dira. Bai? Insersok atera zitun datu batzuk orain dela gutxi, eta horrekoa jarri behar dituz, letra txikia da, eta aterazun lehenengo aldiz zenso bat, ez da orain arte egon, adineko egoitzei dagokionean, batez ere pandemian gertatu zen guzti hori aztertzeko ariketa bat egintzelako. Eta egin zuen azterketa berezitu bat baita ere, EAEko datuei dagokionean, ez? Eta hemen, plazen 28% bakarrik dira titularitate publikokoak. 28% bakarrik. Eta kudeaketa publikoa bakarrik aiatzen da 17,5%. Osea, oso residuala den zerbait da, ez? Zentroen titularidade publiko hori duten zentro gehienetan, subkontratatutako zerbitzuak eta profesionalak izaten dira. Eta plazen 60%an, adinekoen egoitzetako plazen 60%an, erdia baino gehiago, ez da elkarte kudeatuta, irabazi asmoa duten enpresak dira hauek kudeatzen dituztenak. Ez dira elkarteak, ez da Fundación Matia edo olakoak, ez? Horiek ez dute irabazi asmorik, eta kudeatzen dituzte horrelako zentro asko, edo, hemen inguruan badituzute beste batzuk ere bai, ez? Plazen 60%an, enpresak dira lanean ari direnak. Enpresa. Bai? Enpresa. Eta gero horrek ondorio batzuk ditu. Bai? Ze horrelako zentroetan, ze ikusten duguna da, adinekoen egoitzetako hortan, enpresak direla nagusiki, ikusten duguna da baita ere, zentro horietan, kudeaketa enpresen esku dagoen zentro horietan, lanaldien partzialitatea, batez ere emakumezkoen artean, askoz handiagoa dena. Zentro horietan lan egiten duten 100 handia batek,
ditu jornada partzialak, ez ditu jornada osoak. Eta gainera, ikusten dana da, irabazi asmoarekin kudeatzen diren zentro horietan, eskaintzen diren ratioak, eskaintzen diren personal baliabideak edo dagoen personal kopurua askoz ere txikiagoa dela. Osea, privatizazio horrek ditu ondorioak gero, zerbitzuan eskaintzen den kalitatean, prezioan eta gainuntzeko kontuetan, ez? Pribatuak eta irabazi asmoa dagoen leku horietan, lan baldintzak okerragoak dira, eta gainera, ratioa edo personal kopurua okerragoa izaten da. Beraz, zerbitzuaren kalitatearekin erabat lotuta dagoen kontua da, ez da gero kasuala, bai? Eta gero badago beste kontu bat, hau baita ere nahiko deigarria dana, baino reala dena, eta honek ere ez du sortzen horrelako gauza, horrelako agitaziorik, ez? Baino zaintza beharrei ematen zaion erantzuna desberdina da lurralde historiko bakoitzaren arabera, eta esango nuke haratago bizizean bailararen arabera eta batzutan herriaren arabera. Ze ez dago regulazio marko bat, ez? Zuek imaginatu, por ejemplo, osasunera joan da, bakoitzak, ez, jasotzen duen osasun arreta desberdina izatea Araban bizi, Bizkaian bizi edo Gipuzkoan bizi. Eta hori zaintzetan pasatzen ari da. Adibidez, Araban dituzten plaza publikoen kobertura Gipuzkoan dugunaren erdia da. Eta 2030erako egin diren proiekziotan berdin mantentzen da. Ez? Orduan esaten duzu, guk hori onartuko genuke nolabait gure osasun kobertura bikoitza izatea Gipuzkoan Araban baino? Esango nuke ez. Badaude prestazio batzuk Gipuzkoan jasotzen direnak eta Araba eta Bizkaian jasotzen ez direnak. Eta logikoa denez, pentsatzen dut, osasunarekiko paralelismo hori eginda, nolabait, zaintzarako eskubidea baldin badugu, zaintzarako eskubide hori bizizeran lekuaren arabera diskriminatzea ez da onargarria, baina hori gertatzen ari da. Daukagu sistema bat diskriminatzen duena bizi den lekuaren arabera. Hori ere, reala da. Eta zerbitzuengatik eta prestazioengatik ordaintzen dena ere desberdina da lurralde historikoaren arabera. Eta horregatik ero ematen dira, kasu oso bereziak, ez? Mutrikun eguneko zentroko plaza batengatik, Ondarruan ordaintzen denaren erdia pagatzen da. Eta bi herri, bata bestearen ondoan daudenak, ez? Eta gero hau da beste gauza kurioso bat, eta da zaintzak direla koordaintzen diren zerbitzu publiko bakarrak. Danak nolabait barneratua dugu, ordaindu egin behar dela zaintzengatik. Eta gainera, badago nolabaiteko mezu konstante bat administrazioengatik edo zerbitzu publikoetatik, esanez, asko gastatzen dela zaintzan, jasangarri egin behar dela eredua, eta, zentzu horretan, baudaek dira, ordaintzen diren zerbitzu publiko bakarrak. Eta gainera, ordainketa hortan, ordaintzen den hori, zaintza duin bat jasotzeko egin behar den, nolai, desenbolso hori oso handia da. Oso handia da, eta segura asko, zuetako asko bizi izan dezu, ez? Baina persona batek behar duenean zaintzarako persona bat edukitzea, edo persona bat baino gehiago eduki behar direnean, edo egoitza batetako prezioa. Prezioak inkreibleak dira. Eta egin behar den, nolait, desenbolso hori handia da. Eta horren ondorioz, esan daiteke nolait, zaintza beharrek penalizatu egiten gaituztela. Zaindua izan behartzeanean, nolabait gizarteak zerbitzu publikoetatik penalizatu egiten zaituztez. Eta hori nahiko paradogikoa da, kontutan hartzen baldin badegu, oso gizarte zaharkituan gaudela, eta eskubide batzuk ere baditugula, ez? Baina hau horrela gertatzen da, eta ez dago olako kontestaziorik, ez? Ez dago olako protesta bat, ez dago olako reklamazio bat esateko. Nola? Honek zerbitzu universal bat izan beharko luke, ez? Ze ondorio ditun guztio honek, nik uste dut zuetako gehienek ezagutzen dituzuenak, ez?
zaintzak bilakatzen dira gurean desberdintasun sozial eta batez ere genero desberdintasunen iturri. Zaintzekin negozio egiten da eta zaintzekin negozio gehiago egin nahi da. Eta bestela ikusi besterik ez dezue, baino ekarri nizuen aurrekoan honi buruz hitz egin genuenean, baino dagoeneko badaude, eta hori ez da inbenzio bat, Diario de Notiziasen bertan ikusi nuenik, anuntzioak nuni esaten den, se compran residencias. Hemen negozio badagolako. Zaintzak jarraitzen dute ikuspegi horretatik arazo personal eta familiar bat izaten, bakoitzak se tiene que buscar la vida, zaintza beharrak dituenean, alba dezu behintzat, ze baldintza ekonomikoak ere gogorrak dira, eta zaintzak zaintza lanak jarraitzen dute emakumeon bizkar geratik. Horregatik, planteatzen danean, askotan, leno esaten dizuen, gure sensazioa dela, danak momentu honetan, alderdi guztiek esaten dugu, zaintza sistema publiko komunitario bat dela helburua. Mugimendu feministatik ere hori planteatzen da, baina hori da, nolabait, terreno komun edo danak aipatzen dugu hori, ez? Eta adibidez, legebiltzarrean izaten ditugun eztabaidatan, gai hauetako sailburu dana asko haserretzen da, esaten dugunean zaintza sistema publiko komunitario bat ez dugula. Ze berak esaten du, zaintza sistema publiko komunitario bat badugula. Eta guk beti esaten dioguna da, ikusi ditugun baldintza guzti horiekin eta ezaugarri guzti horiekin, momentu honetan ezin dugu esan zaintza sistema publiko komunitario bat dugunik. Dugu asko jota ditugu 3 zaintza sistema, asko jota, bat Gipuzkoan, bestea Bizkaian eta bestea Araban. Publikotik dute zatitxo bat, eta komunitarioak dira, herrietan antolatzen diren esperientzia interesante batzuk, baina ez dute perspektiba komunitario bat, dute perspektiba familiar bat, bai? Eta badago guzti honetan, kezkatzen gaituen gauza bat, eta da, behin eta berriro errepikatzen dela batez ere Jaurlaritzatik, gizarte zerbitzuen sistema, publiko eta komunitario izan behar duen sistema horrek, izan behar duela jasangarri. Eta denbora guztian errepikatzen da hori, ez? Eta niretzako hori ez da gratuitua, hori ez da inokua, oso arriskutsua da, ze implizitoki esaten dena da, asko gastatzen ari gera zaintzan, beraz hemen ezin da egin iraultza hundirik, ezin da aldaketa hundirik egin, ze honek jasangarri izan behar du, eta hemen, klaro, astentzeatenean hemen zuen movida komunitario, publiko eta hoiekin, jakin, hemen ezin dela, hemen hobea dela, bakoitza jarrai dezala bere ekarpena egiten, enpresek egingo dute berea, eta bar, uste etor badaudela gauza larri batzuk. Guko, sinestuta gaude, gaur zaintzen antolaketa, herri bezala antolatua dugu modua, ez da jasangarria, ez da jasangarria ikuspegi feministatik, ez da jasangarria duinak izan behar duten zaintza baten eskubidetik, ikuspegitik, ez direla jasangarriak gizarte justu baten ikuspegitik, eta ez direla jasangarriak gainera zahartzen ari den gizarte baten ikuspegitik. Zaintza beharrak areagotu dira, baino gehiago areagotuko dira datozen urtetan, ez? Eta gainera, orain arte egon dira soporte batzuk, baina horiek ja ez daude. Beraz, uste dugu badala momentu bat, zentzu honetan, jauzi importante bat emateko, ez? Uste behar dugutugula erakunde berriak, nolabait, zaintza behar hauei erantzungo dituztenak, lidergo publiko argi bat izango dutenak, eta ikuspegi komunitario hori, nolabait barne bildu egingo dutenak, eta potentzialidade hori, dugun zen komunitario horren potentzialidade hori baliatuko dutenak. Baina ez direla horretan bakarrik gertatuko ez. Labur esateko nolabait behar duguna da, zaintzan edo osasunean dugun referentzia publiko hori, Osakidetza bezalako referentzia publiko hori, zaintzen arloan edukitzea. Sendoa, publikoa, argia, iristen erresa, zerbitzu eta prestazioen katalogo sendo batuena,
eta zaintza kalitatezkoak eskainiko dituenak, baina batez ere zaintza unibersalak eskainiko dituenak, ez? Gure herrian, zaintza beharrak izan da, argi eduki beharko genuke badugula erantzun publiko bat, egongo dela, asetuko dituna gure zaintza beharrak, eta hori ez dela geratuko etxekoen bizkar eta gutxiago emakumeon bizkar, eta gainera nolabait hori publikoki antolatuko dela eta bermatuko dela zaintza horien nahikotasuna, ez? Horregatik guretzako hori da, ez? Referentzia publikoari bere garaian Osakidetza montatu zen bezala, osasun sistema publikoa montatu zen bezala, momentu honetan hori zaintzen arlora eraman behar dugu. Eta hori ez da erresa, egia da, eta hau gizonek asko esaten digute, horrek diru asko balio du, bai, horrek diru asko balio du, beste gauza batzuk ere asko balio dute, baina, klar, azken urte hauetan guztietan, eta batek datuak ikusten baditu, oso argi geratzen da, hau, emakumeok gure bizkar hartu dugula, eta guk gure larrutan ordaindu dugula. Eta horrek ditula ondorio larriak gure bizitzatan, eta ditula ondorio larriak zentzu guztitan, baita emakumezkoen pensiotan ere, eta zuek hori ikusten dezute, beraz. Zaintzen antolaketa hori ez da jasangarri ikuspegi askotatik, eta bai, konplexua izan daiteke transizioa, baina bide hori egiteko beharra gero eta agerikoagoa da, ez? Orduan, zaintzak behar dute ikuspegi komunitario bat? Bai. Zaintzan aprobetxatu behar dira potentzialidade komunitarioak? Bai. Baina behar dugu artikulazio publiko argi bat zaintza beharrei erantzungo diena. Eta izaera komunitario horrek ezin du aitzaki bat izan administrazio publikoek duten ardura, duina den herri batek, bere administrazio publikoetatik duten arduratik, nolabait, eskuak garbitzeko. Bai? Beraz, orain dagokiguna da, zaintza sistema publiko komunitario horretarako bidea egitea, importantea da zentzu horretan, hasierako galdera horretan, ulertzea klabeak horiek direla, publiko eta komunitario izan behar duela, eta komunitarioak diren esperientzia hori ederroietan esfortzuak egitea osondo dago, baina ez dugu desbiatu behar, argi eduki behar dugu zein den bidea, eta momentu honetan behar dugu oinarri kritiko sendo bat, zaintzaren egoera hau politikaren lehen lerrora eramaten lagunduko duena, mugimendu feministarekin bide hori egingo duena, eta administrazio publikoei zaintzari dagokionean erantzun publiko hori artikulatzeko duten obligazioa gogoratuko diena. Eta hori da, azken aldian, gu egiten saiatzen ari gerana, laizter izango dizute gure proposamen baten berri, baina uste dut hortan, pentsiodunen mugimenduak, bintasuna bezalako mugimenduek, badutela bultzatzeko gaitasun handia, batu dutela inzidentzia politikorako gaitasun handia, eta nolabait bilatu behar ditugu, konplizidade horiek ondo artikulatzeko aukerak, ez? Eta esfortzuak ondo bideratu. Ariketa komunitarioak zoragarriak dira, baina anekdota hutsa bilakatzen dira, ez badugu zaintza sistema publiko baten ezurdura hori denon artean eraikitzen. Beraz, hemendik hori gonbitea, konplizidade horiek zuekin ere josteko, eta gai honetan, gai honek duen dimensioa, egunero azalaratzeko politikoki eta personalki. Ni galdera bat egiteko. A ber, asmatzeten. Hemen adina dakaguna pizkat ezagutu dugu hasiera, isa residentzia guztiak municipalak ziren. Gero, junzien saltzen, edo ematen, edo ez dakit nola, diputazioa. Gero, EH Bildu gehizadan, kabia ere, ideia hona zan, baina gero negozioa itxen debenak beti... Idea hona zan. Bertze sartzen debe zerak, ez da. Ez dakit oso zaila izango da, baina ez da ikusten erretzagoa eitxia berriro municipalizatzia erresidentziak, eta horren barruan, udalak izan barko ziren, kudeak eta egingo zedenak.
baina publizikatzeko eta horrelan erratzagoa bai izango zen, zaila izango da berriro ere municipalitatea, baina zero. Eta gero, beste gauza bat, lehen residenteak ziren. Ni nire ama ezagutu dut, etxitxa zaintzen, eta nire ama bestia zaintzen, eta bestia ez dakiz zer. Eta orduan, oin ez da hori gertatzen. Claro, oin esaten dute hori kosto bat daka. Pensiotaz esan dozu, ondo esan dozu, zetxika. Claro, ikusten da, alargunak, ez dutela nikein, enpresa baten edo horrelan, baina indebe lana, ongien zaintzen, aitxatama zaintzen, eta horrelan. Eta gero, ez da ikusten diruan zera, ez da diruan zarrekik, ero, alargun dagoana, egunero hirurogeia daka ez. Orduan hori hor da, claro, oin residentzia batera juten diana gaixoa dira, ez dira patologia batek dira da. Claro, eta ni gaixori baldin banao, juten naiz osakidetzara, baina gero bestalde batetik gaixori baldin bazalde, hombre, hori kosto bat eukitzia normala da, ez, personatzako. Baina nola ikusten dozu hori, ez dakitxe oso borobila bota duten. A ber, bi galdera desberdin, nik galderai erantzungo diot beste galdera batekin. Zu galdetu ez du, ez elitzak errexo izango municipalismotik edo ez, hori, erantzun hori izatea? Ambulategiak municipalizatuko bagenitu eta udal bakoitzak berea antolatuko balu, hori ulertuko genuke? Bueno, kudeaketa geratu dadila, bakoitzak antolatu dezala, bere udalean ambulategia, esango nuke segurazko ezetz. Nahi dugu, gure herrira egokitutako ambulategi bat, erantzungo diona, tamainan, gertutasun horrekin, baina nik uste dut, danok dugula buruan, herritar bezala, Elgoibarreko persona batek, Zarauzko persona batek, Mendaroko persona batek, Lekeitioko persona batek, osasunari dagokionean izan behar duela erantzun berdina. Osa, ditura eskubide berdinak, ez? Agian erresagoa da bakoitzak bere herritik antolatzea. Ez dakit. Igual bai, antolaketa, dagokionean. Bakoitza montatu dezala bere zea, horregongo herri batzuk gehiago dutenak, orduan residentzia hobia eta ez dakiz eta bakize, gutxillo dutenak residentzio kerro, ez dakit errexo dan. Baina nik, zaintza eskubide bat baldin bada, eta onartua dago, uste dut, antolaketak izan beharko lukela herri mailako antolaketa bat. Eta hori gertatzen da osasunean, hori gertatzen da hezkuntzan, eta hori gertatzen da gainuntzeko zea guztietan. Bermatzen dira oinarri batzuk igualak direnak herritar guztientzat. Gero sistema bakoitzak ditu bere failak eta bere arazoak eta bere mobidak, eta hori beste egun baterako, baino perspektiba orokor bezala, ez? Nik uste dut momentu honetan hasiko bagina planteamendu batekin nun askotan gertatzen da, ez? Bai da hori eskemen arazoa da kompetentziana, ez? Kompetentziak diputazioena direla, gero zerbitzuak eskaini behar dira bazera udaletan, eta hor sortzen dira arazo pila bat, eta planteatzen da batzutan ere, haizu, kendu bertzaile kompetentzia diputazioei, eta hau beste, ez dut uste, kaso honetan, arazoa kompetentziala denik. Bilakatzen da, arazo kompetentzial bat, arazo honi erantzun bat emateko hartu behar diren erabakiak ez direlako hartu nahi, nire sensazioa ez. Baina buruan, nik uste oso, politikoki planteamendua zein da artikulatzea sistema bat bermatuko dituna eskubide berdinak herritar guztientzat. Sistema izan behar du publikoa eta izan behar du universala. Gero hor daude, zerketu esaten zu, normala da ordaindu behar izatea, ez dakit. Ez dakit normala da. Ze osasun sisteman ez ditugu zerbitzua jasotzen gure rentaren arabera. Gain, osakidetzak duena egoerakin, ez? Baina, printzipioz, zu juten zera, medikura, eta inork ez dizkizu eskatzen diru sarrerak jakiteko nola antolatu zure zerbitzuen prestazioa. Eta hemen, fiskalitate horretarako daude.
ez? Guk nahi baditugu Europa aurreratu horretako zerbitzu publikoak, fiskalitatea ere horre egon beharko litzake regulazio horiek egiteko. Beraz, nik uste dut, buruan, zaintza sistemak izan behar duela publiko, komunitario eta unibertsala, eta alden neurrian, ez? Norberak aukeratu beharko litula, zeintzuk diran, zartzen danean edo menpekotasun egoera bat ematen danean, beharko lituzken zaintzak. Eta gainera uste dut, ez luketela egon behar mugatuta, adinekoa zeanean. Zaintza beharrak sortzen zaizkigu bizitzako momentu desberdinetan. Badira personak bakarrik bizi direnak, ez da 57 urtekin hanka ustezu eta 3. pisu batean bizitzea, eta ez dago zaintzen artikulazio publiko bat momentu horretan aldi baterako zaintza behar hoiei erantzungo diena. Ez dago? Hori ere, nolabait, pentsatu egin beharko litzake, ez? Nik nire ikuspegitik, municipalismotik erantzute gori, bada nolabait eman behar den jauzi hori atzeratzeko bide bat, eta uste jarraituko genukela lurraldeen arteko, herrien arteko eta pertsonen arteko desberdintasun horietan sakontzen. Herri guztiek ez dituzte baliabide berdinak, herri guztien egoera ez da berdina. Ez dakit, nire ikuspegia hori da. Nik uste momentu honetan, eta horregatik esaten nuen, esfortzuak eta pixkat despistatu gabe ibili behar dugula. Eta despiste gabe ibiltze hortan, jomugan zaintza sistema publiko komunitario bat. Osakidetzan dugun bezala, izan dadila gizarte ekintza, zaintza sistema, zaintza izen asko jarri zaizkio honi, historian zehar, asko teorizatu da honen inguruan. Dana idatzita dago. Behar dena da, jauzi politiko bat ematea. 2008an gizarte zerbitzuen legea onartu zanean, hori zen lege bat oso aurreratua Europa mailan. Eta adostasun politiko oso zabala izan zuna gainera. Ia aho batez onartu zen legebiltzarrean lege hori. Baina gero ez da garatu. Eta segura asko orain behar dugu nolaiteko adostasun berri bat, konsensu zabalak behar ditugu, hori artikulatu ahal izateko eta hori beste sistema bat, ongizatearen laugarren pilare hori eraikitzeko, hori jaurlaritzaren aurrekontuetatik ordaindu ahal izateko, eta gero hori herri bakoitzak ditun beharren eta ezaugarrien arabera garatu ahal izateko. Hori nire ikuspegia, Uste tiroa hor jarri behar dela. Ez zaintzaren buruzko zera, hitz egiten badago bat bestia, dana dakago ikuspuntu ezberdin. Bai. Eta, claro, ondo esan dozunez, zenbat adin dakasun zeran, pentsatzen dozu ezberdin. 18 urtekin da 73ekin, ez oso pentsatzen egon. Orduan, Baina, begira, osasun sistemarekiko paralelismoak, eta, karo, nik urte mordoxka dazkat, eta nik goatzen naiz, ospitaletan eta, leno, monjak eta ikustezian, ez? Hori ikustezan. Horre ikustezan jasotzen genitun zerbitzu horietako asko, jasotzezian olako elkartetan. Nik goatzen naiz Donostin, bakunak etxertua jartzen genitun elagota de letxe. Ez? Baina gero ibilbide bat eginda. Ez? Gero eta monja gutxillo zeuden zaintzen eta gero eta erizain gehiago. Ez? Hor transizio bat eginda eta orain dugu zaintzaz osasun sistema publiko bat. Bere gabezia guztiekin, Bere gabezi guztiekin, da horrei buruz, egun batean eztabaidatu daiteke. Nik uste transizio hori egin behar dugula, batez ere, gero municipalismotik adibidez, publifikazio prozesuak, herri bakoitzak zehatu behar dituenean, kudeatu behar direnean, konplejoak dira.
transizio handi bat bezala definitzen direnean, beste bide batzuk egiten dira. Orduan, gero, udal bakoitzak eukiko ditu, eta hau adibidez, hezkuntza akordioa sinatu zanean oso argi ikusten zen. Esan zen, hezkuntza sistema bat da, hezkuntza sistemaren elementuak hauek dira, baina autonomia ematen diogu udalei, bere ikastetxetan, autonomia saritzeko, eta ez tegizetabak ez. Hor posible dena, zergatik ez da posible zaintza. Zergatik etengabe zaintzari dagokionean jasangarritasuna, sistemaren jasangarritasuna, hor gastatzen dugun horretan etengabe jartzen da fokoa. Osakidetzan, kriston diru pila inbertitzen da, eta danoi ondo iruditzen zaigu. Danoi ondo inbertitzen zaigu, igual, sobra asko gehiago inbertitzea nahiko genuke. Baina zaintzarei dagokionean, dana, asko gizonezkoak, hau diru asko da, eta transizio asko da asko egiteko, ja. Baina guk emakume bezala ez zaituztegu zainduko. Ez quede claro. Eso. Zainduko zaituzte. Elkar zainduko du. Egoera, ondo adierazi duzu, egoera okerra da, eta badaki guzti gora beraz. Kontua da, zuk baina ipatu duzu, konsensu berriak beharko liatekeela, horren inguruan, horren posibilidadari dagoen horri aurre egiteko, politikoki, nik ez dut asko sinisten, zuk baina ipatu duzu, ze erantzu pasatzen duzuen, hor lantetzen duzuen bakoitzia, ze mentalidea dagoen, zure erakizko duen. Fondu hau problema handi bat dago, kapitalismoa joera handi dauka mundu guztia. Osuan dago joera hau. Herriak baino herrialde aurreatu duguak aspaldi daude. Osakidetzarekin egiten duzu konparaketa denbora guztia, baina ezke osakidetza desmantelatzen nahi dira, privatizatzen nahi dira. Gauza ez da, osakidetzan pare jartzen duzu, ezke osakidetza desegiten ari da. Eraso handi bat dago, eraso handi bat dago, zerbizioak privatizatzeko, negozio bihurtzeko, hori joera orokor bat da. Horri aurre egiteko indarra bakau, hori daten du. Eta konsenso politikotarako aukera eta horiek bai. Nik horregatik planteatzen nun, iruditzen zaidela, superimportantea dela momentu honetan, oso ondo enfokatzea ze behar dugun eta indarrak nun jarri behar diren. Osakidetzaren konparazio hori egiten detenean, eta leheno ere esan dut, sistema bakoitzak ditula bere faiak eta desmantelamentuarena eta hori argi dago, eta uste dut hori guk era argian salatu dugula. Nik gehiago pentsatu nahi dut, osasun sistema publiko hori desmantelamentuari gabeko sistema horretan, referentzi publiko bezala hitz egiten ari naiz, konparaketa horiek egiten ditugunan. Baina argi dago, gure ikuspegitik eta gainera bereziki egun hauetan eta Trumpen garaipena kontutan aukita, esaten ari gera momentu honetan. Hau da badala momentu bat, nun zerbait argi geratzen baldin bada da, politika neoliberalen agortze hori, edo frakaso gordin hori. Eta sartu behar dugula, nolabait, bigarren beste fase batean, eta da politika postneoliberalen fase horretan. Eta horregatik iruditzen zaitain importantea, oso ondo identifikatzea zeintzuk diren reklamazioak, zeintzuk diren borrokak. Ez baldin badago arazoaren pertzepziorik, ez baldin badago reklamaziorik, ez da ezer eraikitzen. Eta zuk esaten zenun, ez? Osasunarekin egiten da konparaketa, baina desmantelatzen ari gara, bai. Badago konsensurik prozesu hau egiteko, momentu honetan, esango nizuke, nik ere zaila ikusten detela. Baina egia da, orain 6 hilabete ere, osakidetzan arazo bat zehonik etzala onartzen, eta orain onartzen dela. Orain onartzen dela. Eta ikusiko dugu osakidetzak duen bidea, eta horri buruz hitz egingo dugu beste egun batean, baina, orain 6 hilabete onartzen ez ziren arazo batzuk onartzen ari dira. Nik uste zaintzaren kontu honek momentu batean ere eztanda egingo duela. Ez da jasangarria. Antolaketa bera ez da jasangarria. Nolabait, aprobetxatu behar dugu momentu hori, eta momentu hau non ja jende guztiak, zenik
uste dut azkenek urtetan gertatzen ari dela nolabait zentzu komunaren desplazamendu bat, ez? Eta leno irreala zan guzti hori, momentu honetan eta gertatzen ari den guztiarekin, eta bizitzen ari geran zerbitzu publikoen desmantelamendu guzti horrekin, eta jendea horren kontziente, oso kontziente eta bere larrutan horiek bizitzen, orain badala momentu bat, nun horrelako planteamenduak egin daitezken, jendeak bere larrutan bizitzen ditu. Eta jendeak horren arabera ere ematen du bozka. Beraz, badago indar nahikorik? Ez dakit indar nahikorik dagon, baina egin behar dugula indar metaketa bat, honen bueltan oso argi dakat. Mugimendu feministak uste oso argi markatu dula bide honetarako bidea, eta behar duguna da bide horretan konplizidadeak metatu. Eta hau, nolabait, agendaren erdigune horretara ekartzea. Ze momentuz, ez dago. Momentuz ez dago. Erdigune horretan. Beraz, momentu honetan badago, ez dakit. Badago, nik zaila ikusten dut. Baina badakit, gertaera batzuk ematen direla eta bizipen batzuk ematen direnak nolabait albidetu dezaketena honen bueltan nolabait indarmetaketa hori egitea. Ez da kasuala adibidez duintasuna bezalako mugimenduek orain zaintza sistema publiko komunitarioaren inguruko eztabaida edo hausnarketa hauek planteatzea. Badago behar bat, badago interes bat eta badago nolabait olako run bat albidetu dezakena ondo antolatuta hor bide bat egin ahal izatea. Nik esan dut oso bide konplexua da, hemen interes asko daude, eraikia dagona interes askoren bueltan eraikia dago, asko, eta mota askotako interesak, gizartearen antolaketa bera da honen oinarrian aldatu behar dena, baina uste guri dagokigula horren bidean nolabait urratsak ematea eta bidea ere urratxo horietan nolabait dauden horma horiek apurtzea. Baina ez, erresa ez da. Eta momentuz konsensu horiek zailak. Mila esker. Zuei. Mila esker zure ere. Eta bai esatia urrengoa, gaude harremanetan Rebeka Uberakin. Oso ondo. Hitzaldi batek hartzeko, ze gertatzen den Osakidetzan. Zetikan, bolo-bolo dago, paktua dauala, bestia ezakizer, baina Bergaran egin zeben idatzi bat, hitzaldi bat, eta oso polizia eman zen, eta oso ondo egon zala, eta ekarriko harremanetan gaude, goi horrela ekartzen dugu. Baina behitu, osasunean, eta nik uste merezi dula Rebeka ekartzea, ze gainea, aparte kristolan egiten ari dela, eta berak ezautzen ditula, inor baino hobeto hor gertatzen ari denaren tripa guztiak, 3 astetan Jaurlaritzak egin zuen diagnostikoa aldatu zen izugarri. Ze gertaera batzuk ja indisimulableak dira. Ezin dira ukatu eta ja daude, nolabait hori esaten izuen, zentzu komuna desplazatu egin da eta horrekin ja gauza batzuk ezin dira sostengatu eta leheno onartzen ez ziren kontuak, privatizazioen inguruan, kontratazio politiken aldatzearen beharren inguruan, horietanan inguruan dokumentuan jasoak dira. Eta nik uste dut hor, adibidez, ez dago osasun itunik, ez dago osasun paktorik oraindik. Dagona da mai bat, nun jendea eseri den, horri buruz hitz egitera. Zaintzan zergatik ezin dugu horrelako zerbait egin? Adibidez? Komentako dugu eta zabalduko dugu zera eta hori. Eskerrik asko.